Gaurko deialdi honen bitartez, zuen aurrean azaldu nahi dugu, Euskararen Aholku Batzordearen baitan, ingurune digitalari buruz egindako gogoeta. Eta baita ere, gogoeta horretatik atera diren datozen urteetarako proposamenak. Gizartean bere birziko garrantzia hartu duen gaia da. Teknologiaz aruntzago doana. Digitalizazioa hitz egiten dugunean ez dugu bakarrik teknologia berri bat eta hitz egiten. Gure bizimodua antzaldatuko duen eta eraldatuko duen zerbaitetaz ari gara. Eta honetan gizakiok eta hiztunok, hizkuntza guztietakook, eragindakoak izango gara. Euskararen Aholku Batzordearen gogoeta honek zenbait proposamen egiten dizkigu Euskararen ardura daukagun erakundeoi, gure kasuan Eusko Jaurlaritzari, ahalegin bat egin dezagun Euskarak mundu digitalean behar duen garapena izan dezan, eta proposatzen dizkigu hainbat lehentasun egin beharreko bide honetan. Gogoeta hau datozen 3 urtetarako eginkizunez beteta datorkigu. 2024 gobernu programan Jaurlaritzan konpromisoa hartu dugu, besteak beste, Euskararen ezagutza eta erabilera areagotzeko. Eta helburu horretan mundu digitalean ere eragin beharra daukagu Euskararen erabilera normaltzeko. Proposamen hauek elkarlanetik sortutakoak dira. Ingurune digitalean Euskara sustatzeko batzorde atal bereziko burua da Maite Goñi, irakaslea eta aditua, eta gogoeta honetan parte hartu duten beste kideek bere esku utzi dute gaur aurkezpen honetan eskuartean daukagun gogoeta honek bere baitan duen edukia azaltzea. Beraz, Maiteri emango diot hitza aurkezpen hau egin dezan. Egun on, Maite, izunean. Eskerrik asko. Bueno, labur. Duela 40 urte, Euskadiko Autonomi Erkidegoaren autogobernuak bere lehen urratsak eman zituenean, ez zegoen ingurune digitalik. Eta 1982an Euskararen legea onartu zenean, ez zegoen eskuko telefonorik, ez zegoen ordenagailurik, bideojokorik edo lurreko telebista digitalik. Gaur, konektagarritasunaren aroan bete-betean murgilduta bizi gara mundutarrok. Baina ez munduko hizkuntza guztiak. Eta ez hori bakarrik. Aditu guztiek diote, mundu digitalean ez dauden hizkuntzek ez dutela bermatuta beraien etorkizuna. Ez dutela bizirauterik. Hil ala biziko kontua dela alegia. Quienes analizan y estudian la situación y la evolución de las lenguas en el mundo están indicándonos permanentemente que aquellas lenguas que no consigan desarrollarse de forma natural y espontánea en el mundo digital están en riesgo de desaparecer. Por lo tanto, la presencia del euskera y la presencia de los usos y costumbres de las personas que se comunican en euskera no tienen el futuro asegurado si no garantizan una presencia normal en este mundo digital en el que estamos entrando a unas velocidades forzadas. 1982an ez zegoena gaur badago, eta guretzat zorionez, Euskararen gordailurik aipagarrienak eta handienak mundu digital horretan daude. Euskararen ezagutzan eta erabileran aurrera egiteko, hainbat esku hartze proposatu dizkigu gaur Euskararen Aholkuaren azpibatzorde honek egin dizkigun proposamenetan. Eta kontuan hartu beharko da esparru horietako bakoitza gure bizitzaren arlo guztietan. Komunikazio ingurune bat da ingurune digitala. Dagoeneko gure bizitzetan sustraituta dagoena eta euskaldunok komunikazio ingurune horretan ere eta komunikazio ez ezik bizimodu berri horretan ere, bizimodu ia virtual horretan ere, euskara erabiltzeko aukera guztiak beharrezkoak ditugu. Eta ez gera, Maitek esan duen bezala, pertsonen arteko komunikazioaz bakarrikari. Duela gutxi arte, makinekin hitzez komunikatzea, ahoz komunikatzea, pelikuletako gauza bat zen. Gaur ez da horrela. Telefonoari hitz egiten diogu, etxeko tresna bati hitz egiten diogu, musika jarri diezagun, edo sukaldaritza egin dezan, edo termometroa, edo berogailua martxan ipini dezan. Eta horre ere behar dugu euskara.
Gaur, Maitek esan duen bezala, aurkeztutako lan hau ez da zerotik hasi. Aurretik egindako beste ekimen batzuen jarraipena da, eta dudarik ez dago munduak hartu duen bidea ikusita, datozen urteetan ere etengabeko lan bat eskatuko duela. Puntu honetan, eskerrik beroenak eman nahi dizkiet, azpi batzorde honetan, lantalde honetan, parte hartu duzuen guzioi, egin duzuen aleginagatik eta egin dizkegu zuen proposamenengatik. Eta bikain jasota geratu dira gaur aurkezten dugun Euskararen ingurune digitala gomendioak izeneko obratxo honetan. Eusko Jaurlaritzari aurkeztu zaion proposamen bilkura hau guretzat bide orri bat izango da. Eta azpimarratuko nuke, lehenengo puntu bezala, bide horria dan ezkero, gure lan ildoetan merezi duen garrantzia emango diogula. Eta horrela, gobernu batzordera eraman genuen gaia, joan den apirilaren 13an, eta gobernuko beste kideekin bateratu, gobernu osoaren dokumentu bat izan dadin, eta eskaria aurkeztu dugu Eusko Legebiltzarraren aurrean, kultura eta Euskara batzordearen aurrean dokumentuaren aurkezpena egiteko. Beraz, ez da bakarrik hausnarketarako tresna bat, bide horri bat ere bada guretzat. Eta gobernuak bere egiten du eta gomendioak garatzeko bidean konpromisoa hartzen du. Eta eskuartean eta lantzen ari garen datozen urteetako Euskararen agenda estrategikoan beritokia izango dute gogoeta honetatik sortu diren proposamenek. Bigarrenek, proposamen honek elkarlanerako dei bat egiten du. Erakundeok gure eginkizuna daukagu guzti honetan, baina gizarte osoaren esku jartzen dugu dokumentu hau eragile askoren lankidetza eta bultzada beharko delako hemen behar den guztia aurrera ateratzeko. Guk gure aldetik egin behar ditugun eginkizun horietaz gainera konpromiso hartzen dugu gainontzeko erakunde publikoei ere dokumentua elkarrekin lantzeko bidea zabaltzeko. Eta hirugarrenik eta amaitzeko lau ondorio laburretara nahi ditut. Lehenengoa Maitek aipatu du, eta berretsi egin nahiko nuke, gure gazteentzat inguru digital hori mundu natural bada. Hor sortu, hor hazi eta hor bizi dira. Eta horregatik, komunikazio ingurune horretan Euskararen presentzia bermatzeko eta sustatzeko neurriak hartzea lehentasun bat izango da guztiontzat. Bigarrena, ikusgarritasuna. Beharrezkoa da mundu digital horretan euskara presente egotea eta ikustaraztea. Sortuko diren eta etengabe sortzen ari diren tresna eta abar guztietan hasieratik behar dugu txertatu euskara modu naturalean egon dadin. Ez luke inok geratu beharko euskarazko produktu digitalak eta baliabide digitalak ezagutu gabe. Eta hizkuntza teknologiak bukatzeko ez dira etorkizuna bakarrik. Presente daude gure eguneroko bizitzan eta ezin gara atzean geratu. Zaintza teknologikoa eta ikerketa ere ezinbestekoak izango ditugu. Inguruan zer dagoen jakiteko eta hori lehenbaileen gurera ekartzeko modu natural batean. Besterik gabe eta gogoeta hauek proposamen bihurtuta eta konpromiso bezala hartuta, orain bai, zuen esanetara nahi duzuen edozein argibide emateko. Eskerrik asko. Polit bat da, ez da? EITBek euskarazko Netflix egingo duela, baina begiratu dezagun atzera, begiratu dezagun zer egin dugun urte hauetan, begiratu dezaiogun sarei, begiratu dezaiogun Wikipediari, begiratu dezaiogun itzuliri, begiratu dezaiogun joan dan abenduko Durangoko azokari, modu guztiz virtualean gertatu zen zerbaiti, begiratu dezaiogun joan den urte honetan, pandemia jotako urte honetan, modu virtualean egin diren liburu, diska eta abarren aurkezpenei. Dudarik gabe, hori da gure gurdian daramaguna eta aurrean daukagun garaierako konpromiso berriak hartu beharko dira. Seguru nago, EITBetik ez ezik beste hainbat tokitatik sortuko direla, datozen hilabete eta urteetan edukien plataformak, euskarazko edukien plataformak egiteko proposamenak, eta horiek ere beharko ditugu. Eta indarrean dauden plataformaietan euskara sartzeko moduak ere aztertu beharko ditugu, bai euskarazko edukiak sartuta, edo bai bertan dauden edukiak aspiratzien bitartez, edo bat-bateko itzulpenaren bitartez, euskarara ere ekartzeko modua izan dezagon. Hori dana dago egiteko. Horregatik da, importantea, zaintza teknologikoa, eta zaintza teknologiko horren ondoren, gure baliabide guztiak jartzea
hemen ere behar ditugun baliabideak, teknologiak eta edukiak garatzeko. Bide horri bihurtzeagatik, guretzat oso importantea da, ze denbora luze daramatzagu lanean, liburuxka edo gomendio horri hau argitaratzeko, eta bidea azpimarratu nahi ditut azteko bata da, ingurune digitalaren garrantzia, Euskara sustatzeko planetan eta euskararen munduan orokorrean oso gauza asko daude egiteko. Baina kontuan izan behar dugu, ia jende gehienok, bai gazteok, helduok eta azken aldian iaia ingurune digitalean bizi garela. Eta badakigu gure gazteak zer egiten duten, ez badago edukirik, ez badago zer kontsultatu, beste hizkuntza batzuetara joaten dira. Eta orduan, importantea da, sustatzea ingurune digitala alderdi horretatik. Bueno, badakigu gainera, makinekin ere hasi behar garela hitz egiten, eta makinetan ere euskara egotea oso importantea dela. Baina ezin dugu ahaztu gauza garrantzitsu bat, beharrak euskararen sustapenean oso ugariak eta anitzak direla eta baliabideak oso urriak dakigun bezala. Orduan, importantea da guretzat, ahalegin hau egin ondoren, zatea hartuko dela bide horri bezala edo behintzak gida bezala, erabakiak hartzerakoan edo norabide hori markatzerakoan, horrekin oso pozik gaudela esan beharra daukagu, batzordekideok, bezala, batzordekideon izenean, uste hitz egiten dudala. Gomendiotara etorriz, hor liburuxka hau, edo liburuxka honen ibilbidea dakizuen bezala, hemendik dator beste aurreko liburu honetatik. Beste liburu honetan, 2016an argitaratutakoan, 12 gomendio edo ematen genituen, eta urte hauetan egon gara aztertzen gomendioen betetzen maila, ia zerbait zegoen pendiente, zertan aurreratuta genuen, paisaia, eta azkenean, batzordera ekarri ditugu ahots ezberdinak, adituak, jardunaldiak prestatu ditugu, hainbat ekimen bideratu ditugu, eta esan dezakegu, orain daukagun liburuxka honetan, esku artean daukagun beste 21-24 gomendio hauetan, badala ahots ezberdinen eta begirada ezberdinek jasota daudela bertan. Eta naiz gehiago luzatuko eta etorriko naiz harira, eta orduan azkenean, gure lanlerro estrategikoak 4 izango dira, euskarazko eduki digitalak sustatzea, euskarazko tresna, aplikazio eta baliabide digitalak ere sustatzea, baita euskaraz hortik zehar dauden baliabide guztiei eta sortuta dauden guztiei bisibilitatea, ikusgarritasun hori ematea, eta zaintza teknologikoa ziurtatzea. Orduan, lan lerro estrategiko horiek proposatzen ditugun horiek ekarri ditugu 10 gomendio zehatzetara. Eta 10 gomendio zehatz horiek ematen ditugunak edo dira alde batetik lehenengo lan lerroan aisialdirako ikusentzunezkoen alorra sustatzea, bereziki gaztei begira, hori oso garrantzitsua iruditzen zaigu, arlo akademikorako eduki digitalak sustatzea ere, lehen esan dudanagatik, irakasle naizen heinean gaina oso gertutik ezagutzen dut, errealitatea ez balin badago, denak YouTubera, ingelesez eta gaztelaniaz ikustera doaz. Orduan, arlo akademikoan ere sustatzea eduki, produkzio, ekoizpen hori, importantea da guretzat. Euskarazko hedabide digitalak ere sustatzea nola ez. Bigarren lan lerroan, euskarazko tresna, aplikazio eta baliabide digitalak sustatze horretan, euskaraz, hau esan daiteke, nik uste dut gomendio oso potoloa dela eta bere horretan hartzen duena pisu handikoa dela euskarazko hizkuntza teknologien garapena sustatzea eta horren barruan plana zehaztea, plana idaztea eta bar. Orduan hor, importantea izango da bide horri heltzea, baita mugikorrerako euskarazko aplikazioak sustatzea ere, eta erabilera handiko plataformatan, badakizue azken aldian asko dabilela, plataforma handietan aldarrikapen hori euskara ere ager dadin, hori ere ikusten da garrantzitsua lan ildo hori jorratzea, euskararen presentzia bertan bermatzea. Eta hirugarren lanlerroari dagokionez, euskarari eta euskarazko baliabide digitalei ikusgarritasuna eman
noski erabilera handiagotzeko, IKT-ek euskaraz egitea, haure oso gomendio importantea. Gure makina guztiak, gure gailu guztiek euskaraz hitz egiten baldin badute, munduari esango diogu badagola interes bat euskararekiko. Eta konpainia handiek, txikiek eta bestelakoek jakingo dute badagola interes bat beraien produktuak garatu ahal izateko eta beraz gure gailuak euskaraz hitz egin dezaten bai administrazioan, bai pertsonalki, bai erakunde ezberdinetan bere biziko garrantzia dauka puntu horrek. Euskarazko tresna eta baliabide digitalen zabalkundea bermatzea ere oso puntu importantea da. Ze egon badauzkagu baliabide batzuk eta urtean zehar egin dira, baliabide asko sortu dira, eta hortik sakabanatuta daude horietako asko eta ez dira ezagutzen horietako asko. Beraz, hor ere lan egin behar da bide hori sendotzeko. Eta azkenik bukatzeko, zaintza teknologikoa ziurtatzearen puntu hau, ezta? Batzordearen zeregina berez horixe izan beharko luke. Zaintza hori ikustea beste hizkuntza gutxituetan zer egiten ari diren ingurune digitalaren beraien hizkuntza sustatzeari dagokionez, jakitea bestela ere ez hizkuntza gutxituetan, baizik teknologiaren gaian eremuan zer ari da egosten, guek ere prospekzio lan hori egin ahal izateko, orduan hori ere importantea da, eta beste puntu importante bat lan hildo honetan izango litzateke datuak behar ditugu. Oso importantea da jakiteko eremu digitalean bizindarra badugun edo ez dugun gutxi garan, asko garan, ondo goazen, gaizki goazen, importantea da neurtzea, neurketa, ikerketa eta datuak eskuratzea. Eta, esan behar da, liburu honetan gomendio horiek eman ditugula, baina gomendio horiek 24 ekintza konkretutan zehatzetan bilduta daudela, eta liburuan ematen da garapen hori azaldu egiten da, zer egin liteken. Beti ere pentsatzen dugu malgutasunez hartu behar direla, ze honela aldakorra den ingurune honetan, agian idatzi orduko bakarren bat zarkituta geratu zaigu, edo abian da, edo beste bide batetik joan liteke. Baina nik uste dut abia puntu sendoa izan litekela, horko garapen lerro horiek kontuan izatea. Eta bukatzeko eskerrik beroenak, hemen batzordekide guztiez, gaur ostirala izan da eta hementxe bildu gara, asko, beste batzuk ezin zuten etorri, beti prest egoteagatik eztabaidatzeko, besten begiradetan ipintzeko eta denon ahotsarekin bat egiteko, ez? Honea iritsi gara adostasunez eta gustatuko litzaiduke hurrengo legealdian jasi gara batzen berriz sintonia horretan lan egin ahal izatea. Eta besterik ez, zalantzaren bat balin badukezu edo, gu prest baita esan behar norbait interesatuta egongo balitz, azalpen, areagoko azalpenen bat emateko edo, prest gaudela, eskatzen diguzuen tokira joateko eta azaltzeko noski.